Does it? Yeah. Ah, there you are. Hi, my name is Peter Quint. Kaixo, nire izena Peter Quinta. Eta Herberetako Partido Sozialistako kidea naiz. Eta hezkuntza esparruan ere lanean dihardut. Tira, Finlandiako hezkuntzaren inguruan itzali nahiko zehatza, eman digu gure Finlandiako kidea, ni ez naiz horren zehatza izango. Gurea bestalde ez da Finlandiaren antzerakoa. Nirean alba dut erakutziko dizuet PowerPoint bat, ea lortzen dut, baina saiatzen nago oraindik ere. Lehenik eta behin asalpen labur bat eman nahi dizuet. Herberetako sistema ular dezazuen. Eta erronka berriak gure ikuspuntu sozializatik ular ditzazuen. Eta ikus dezazuen guk ere erronkak ditugula gurean. Uste dut lortu dudala. Tira, hemen dago. I'm not really good with presentation. Ni ez naiz oso ona aurkezpenekin, beraz PowerPoint bakarra ekarri dut, irudi bakarra. Hemen ikusten duzuena gorrian lehen hezkuntza da. Hey, what you see in red is primary school. You see the age on the left. Eskumaldean adina duzu, lau urtetan hasten da. Lau urte baino lehenago badugu aurrezkuntza eta haumen zaintza, hori ez da derrigorrezkoa, hautazkoa da, eta normalean eremu pribatuaren menpe dago. Estatuak ez du horren, bueno, ez du eskumenik bertan, eta hortaz geroago hitz egingo dizuet. Horrela hobeto. Lehen hezkuntza lau urtetik 12 urtera doa. Eta beraz 8 urtez aurrak lehen hezkuntzan ibiltzen dira. Eskola berdina jarraitzen dituzten eta amaieran badute azterketa estandarizatu bat, nazio mailakoa, eta bertan nota bat edo emaitza bat jasotzen dute. Hortik bigarren hezkuntzara pasatzen dira. Azterketa horretan ez baduzu azterketa ona pasatzen edo ez baduzu ondo egiten edo ondo egiten baduzu parkatu, aurreratu zaitezke urte bat bigarren hezkuntzari dagokionez. Hau da, modu positibo batean ikasleen bidea aldatu ditzakete. And the teacher says, "Well, I don't think he or she is smart enough for that." Baina kontrako bidean ere gertatu daiteke. Parkatu. Kontrako bidean ez, beti ere maila gainditzeko edo onuragarrirako. Maila baxua jaso aldute ikasleek eta traumatikoa izan daiteke horrentzat, baina ez dauka bestelako ondoriorik. Bigarren mailari dagokionez pixkat bat konplexua da. Hori zona urdina litzake. Hiru maila ezberdin daude. Lehenengoa, eskuman, prestakuntza bokazional litzake. Pixkatxo bat lanbide heziketara zuzenduta. Hortaz, oinarrizko klase batzuk daude, holandesez, matematikaz, inglesez. Eta esan bezala lanbide heziketara zuzendua dago. Bigarrena, jabu, idatzi ikusten duzuena, erdialdean, maila goren orokor bata, bost urtekoa, eta zabalagoa da, eta nibela ere altuagoa da. Eta unibertsitate mailako zientzia aplikatuei zuzendua dago. Eta ezkerraldean unibertsitateetara prestakuntza zuzena egiten duen bigarren hezkuntza da. Sei urte dira, lehenengo lau urteetan zientzia edo alde teknikoa edo bide teknikoa erabakitzeko aukera duzu, hau da, zientzia, geologia eta bestelakoak, edo guk bigunak deitzen ditugunak, hizkuntza eta historien esparru hartu.
baina hemen arazo bat ikusi dezakegu. Izan ere, 12 urteetan aurrek autu bat egin behar dute dagoeneko bide hauetan. Eta hori, ba, horrek arrakala bat sortzen du. Arazo bat, hori da, 12 urteetan test estandarizatu honen arabera, aurrak bagnandu egiten dira hiru bide hauetan zehar. Edo lanbide ziketara muga batean, edo beste aldean unibertsitatera bideratuko dituenak. Egia zan, asko aldatuan nik 12 urte dinituenetik, baina tira. Nire ustez, 12 urteetan ikasleak banatzea, arriskutsua izan daiteke. Azken batean euren maila, baino basuago batean izan daiteke, eta gainera, genero arteko arrakala nagusitu egiten da. Eskumako bloketan, parkatu eskuman, hildo, bueno, lanbide ziketara zuzen dutakoa ditugu, hiru urte osatua, eta horre ikasleak, diplomaturak, edo eta bestilako, ba, bestelako maila basuagoko ikasketara bideratuta daude. Erdi aldean ikusten duzuena, ba, hildo praktikoago bat jorratzen duten ikasketak dira. Oso, bueno, bertan hizkuntza eta matematikako prestakuntza jasotzen dira noski, baina dagoeneko lanbide zehatz batera zuzenduta dago formakuntza. Eta gero unibertsitatera zuzendutako bigarren hezkuntza, horra joko genduk adibidez irakasle bilakatu nahiko bagenuke. Finlandian bezala, lanbide ziketa baina maila goreneko prestakuntza jorratzen da bertan. Hiru urteko graduak edo masterrak izaten dira Europan bezala. Hori teoria litzateke, baina. Baina gure benetako egunerokotasunean eta gure arazo edo gatazki dagokionez honakoa dugu. Adibidez, nik teorikoki maite dut sistema hau, ezta? Aukera ugari ematen ditu, aldatzeko batetik bestera, baina maite ez dudana da gorritik urdinerako aldaketa hori. Nola 12 urtekin ja umeak banatu egiten dituzten. Urdinean, adibidez, ondo baldingo bazinateke, jonalko zinateke gorako nivel batera, edo bestelako urdineko aukera batera, baina maila altuago batera. Hau da, bigarren hezkuntzan ere, erdiko prestakuntzan ongo bazinan, unibertsitatera ere zuzentzeko prestakuntzara pasatu ahalko zinateke, eta gero master bat egin. Berdina gertatzen da, lanbide heziketara zuzendutako aukeran, autua aldatu zenezake zientzia aplikatuetara. Eta hori ona da gure sisteman. Aukera anitzak eskaintzen badira. Hau da, ez bakarrik gora eta bera eskalen egiteko aukera, baizik eta alde batera edo bestera joateko aukera dugulako. Eta gainera lanbide heziketak ere bere garrantzia hartzen du bide ugari zabaltzen baititu. Bada flexiblea eta personei euren bizitzako esparro ezberdinetan autu bat edo beste hartzeko aukera eskaintzen die. Baina zurira bueltatzen baldin bagara, aurre eskoletara, 0 eta 4 bitartean. Herberetan ikusten duguna da, merkatu aske bat denez, segregazioa ez hasi egiten den puntua da hau. Hau da, diru sarrerak ez dituzten personek edo familiek ezin dute aurre eskola hobeago edo garestietako batzuetara jo. Pretty much dumped in the corner and get to play with toys for the rest of the day.
Plus, if one of the parents doesn't work or if both parents don't work. Eta zer gertatzen da gurasoak lan egiten badute edo ez, horrek ere aldatu egiten du horrek aldatu egiten du egoera umeak ez baitu kanpoko eziketarik jasotzen. Biek kanpoan lan egiten badute, diru sarrera dute eta kanpoan lan egiteko, osea, kanpoan ikasteko aukera dute. Beraz, hemen ikusten dugu nola egoera konplexua bilakatzen den. In the Netherlands we have this weird thing called Article 23. Gurean badugu artikulu 23 deitzen den artikulua konstituzioan eta Finlandia herri bezala sortu zen urte berean eman zen eta gatazkatsua izan zen eskubide sozialen inguruan. Hain zuzen ere emakumeei botu aukatu nahi zitzaien urte haietan. Orduan zer egin zen sozialistak eta liberalek nahi bote emakumeak bozkatzea emakumeek eskola batzuk sortu behar dituzte. Hau da, 120 publikoa zen momentu horretan, eta 145ak badu oinarri katolikoak. Eta gero 2-3 islamiko, oinarri islamikoak dituzten eskolak dira, garai horretan. And I don't object the problem of people teaching religion to anyone. Niri ez aitxartu iruditzen erlijioa irakastea, baina honek ere bigarren segregazio bat plazaratzen du. Eskola erlijioek privilegioak dituztelako. Hain zuzen ere ikaslei sarrera ukatu aldiete ez badute eskolako erlijioa jasotzen. Adibidez, inmigrante ugari dauden eskola batean arazo hau agerikoa bilakatu daiteke. Zer gertatzen da? Gatazkatsuak edota komplikatuak diren errealitateak eskola batzuetan batu egiten dira. Hau da, beste zentroetan sarrera ukatu zaien ikasleak eskola bakar batzuan kokatzen dira. Zer gertatzen da, hau denuntziatu egiten denean jendeak 23. artikularen kontra zaudela azaleratzen dizute. Zein izango izake bigarren erronka bat. Lehen hezkuntzan ere topatzen dugu. Ez ditugu irakasle asko. Azken datuetan eta ikerketetan zer gertatzen da gurean ez dagoela horren egoera onuragarria irakaslei dagokionez. If you become a primary school teacher, then with hau da, zenbat eta hezkuntza mailaketan nun kokatu, zure soldata ez da berdina irakasleen soldaten artean arrakala handia dago. Eta horrek ere irakasleak, gero eta urriagoak bilakatzen ditu batez ere hirietan. Greba orokor bat eta handi bat izango da, batez be lehen hezkuntza esparruan garrantzitsua izango dena. Hain zuzen ere, haien egoeraren kontra protesta egiteko. Behar bada, euskeraz nahi duzue hashtag batekin zerbait idatzi greba hau egiten denean, Holandako irakaslei kidetasuna edo elkartasuna bidaltzeko. Zein litzateke beste arazo bat, finantzaketa. Batez ere, 23. artikulu honekin erlazioa duena. Arazoa da, arazoa edo, muina da, zuzendaritzek eskoletan garrantzi handia dutena. Egia da, garrantzitsua da, konfiantza eman behar zaiela esperientzia eta zuzendaritzen dauden pertsonei.
baina arazoa ere izan daiteke. Zergaitik, finantziaketan, eskoletan, eskolera bidaltzen den finantziaketa hainbat esparrutan erabili daitekelako. Edo infrastrukturan, edo irakasleetan, edo bestelako kontuetan. Eta hori arriskutsua izan daiteke. Hau da, edo irakasle gutxi dituzte dirua inbertitu ez delako, edo eraikinak jauzi egiten dira dirua horri inbertitu ez dutelako. Beraz, ikusten dugu zuzendaritzek botere handua dutela autuak egiteko, baina haiek egiten duten autua gatazkatsua izan daiteke eskolarako eta hezkuntza errealitaterako, eta hori kontuan izan behar dugu. Azken urteetan, Holandan, klaseak geroz eta handiagoak bilakatzen ari dira. Ikusten baduzue gorri koloreko lauki txikitxoa hori behar bereziak dituen ikasleen hezkuntza da. Gurean nahiko berezituta egoten da hezkuntza berezia, eta ez daude hezkuntza erregularretan. Zergaitik hauek biak ez doaz batera? Nire ustez ez da horren ideia txarra izan ere. Irakasle onak baldin baituzu eta maina arrunt bateko klase batzuk badituzu, ikasle bi hauen hezkuntza uztartu daiteke. Baina zer gertatzen da eskolak handitu egiten direnean, ez da behar bereziak dituzten ikasleak, ez da beste ikasleek ez dute behar duten hezkuntza arreta jasotzen. Eta normalean murrizketa hauek edo egoera hauek murrizketak sortzen dituzte, murrizketa ekonomikoek. Finlandiako egoeraren antzera, maila basuan edota oraindik kompetentzia basua dituzten aurren egoera hobetzen saiatzen ari gara. Gurean adibidez, mailaketa batetik seira doa. Eta sei alitzake. Gurean ikusten duguna da, aurrera egitarakoan edo eta emaitza honak itzarakoan hezkuntzan sei batekin hezkuntza komunitatea konformatu egiten zela, eta horrek ere ondorio lazgarriak ekarri ditu. Horren mailaketa ona lortzen ez duten ikasleen egoera larria delako. Hau da, so instead of creating equal opportunities, we are underlining unequal. Gurean edo gure hezkuntza sistema honekiko ezberdintasunak eta bai mailaketan, bai aukerei dagokionez, gero eta ezberdintasun eta arrakala handiagoak sortzen ari gara. Bigarren hezkuntzai dagokionez, 12 eta 18 hezkuntzan itzal hezkuntza deritzoguna dugu. Badagoelako pribatizazio autua, baina hori bakarrik ekonomikoki baliabideak dituzten ikasleentzako daude. Zer gertatzen da bigarren hezkuntzan behar bereziak dituzten aurrek edo eta laguntza behar dutenek eskolaz aparte ordaindu egiten dute beste irakasle batzuk, eskola partikularrak. Eta guk horri itzal hezkuntza deritzogu. Beste lako datu bat, eta nire dagokean ez interesgarria dena, jakitea nola den beste herrialdeetan. Duela zei hilabete parlamentuan nago, eta lanbide heziketako esparrua, nire interesekoa da.
Izan ere, ez da oso estimua handian dagoen prestakuntza bat. Ia ez du arretarik jasotzen, beti murrizketak lehen pairatzen dituen esparrua da, baina gizartean ere, gurasoentzat aurrak horra amaitzea edo bertan soilik amaitzea porrota da. Nire ustez helburu edo erronka garrantzitsua dago bai irakasle guraso zein politikaren eskutik lanbide heziketari garrantzi emoteko. Nik filosofia ikasi nuen noski unibertsitatea, baina bueno, behar bada ez nire kasuan parlamentaria izan naizelako, baina nire ustez beste batek lanbide hasiketa egingo balu fontanero bilakatzeko oso lan doaina da, eta gainera behar bat diru gehiago ingo luke filosofia ikasita baino, filosofiako irakasle askok edo aditu askok ez dutelanik, eta fontaneroek bai aldiz. Orokorrean ikusi dugu moda bezalako bat unibertsitate esparruan edota zientzia aplikatuetan. Honi guk janari azkarraren moda deitzen diogu. Hau da, unibertsitatera joateko aukerarik ez badute euren gurasoen esparrutik edota laguntza ekonomikoa ez dutelako, dirua utzi egiten zaie bankuetatik. Eta horrek bereziki afektatu egiten ditu migratutako familiak eta ikasleak edota sarrera baxu dituzten ikasleak. Dirua eskatu behar dut diotela bankuetai. Ni guztiz kontra nago bide hau hartzearen inguruan. Izan ere ikasle askok ez dutenean helbururik, ez dutenean dirurik unibertsitatera joateko. Ez duzu zertan deudak izan behar edo zorrak hartu unibertsitatera joateko. Zer gertatzen delako, zorretan amaitzen dutelako euren ibilbide akademikoa 40.000 euroko zorrekin. Badago ideia berrintzaile bat eskola txikiagoak edo klase txikiagoak sortzekoa. Eta irakasleentzako lanbide egoera duinago bat eta baldintza duinagoak sortzeko erronka ere mai gainean dago. Teorikoki esan bezala herberetako sistema itxura ona du, baina hainbat gatazka eta erronka ere plazaratzen dizkigu.